Ondorengo atala izango da jasotako heziketa eta trebakuntzarena. Bai? Kasu honetan, eskarmentuarekin egin dugun bezala, azkenengotik hasiko gara, eta gure azkeneko prestakuntza adieraziko dugu. Bai? Zergatik azkenengo eta askotan ez, edo zein kasutan adierazi behar ditugun daukagun prestakuntza bat baino gehiago, edo daukagun azkena bakar. Demagun ibilbide naturala egin dugula, hau da, DBH batxilergotik unibertsitatera pasatu gara, adieraziko bagenu gure kurrikulumean unibertsitateko titulazioa daukagula, aldez aurretiko pausu guztiak suposatutzat ematen dira. Beraz ez litzateke beharrezkoa izango aurreko ibilbidea islatzea. Bai? Baina, pentsa dezagun, adibidez, kirolekoen kasuan askotan gertatzen den bezala, kiroleko zikloa ikasten duela ikasle batek, eta ondoren unibertsitatean matrikulatzen dena magisteritza. Bai? Baiteke kasu horretan, interesa aukitzea pertsonak islatzean bi prestakuntza horiek dituela. Bai? Orduan kasu horretan, ondo legoke islatzea ditugula gauza biak. Bai? Pentsa dezagun, hori izan daitekela, kirol irakasle o kirol prestakuntzarekin erlazionatutako lanpostu bat izan daitekela. Beraz, interesgarria litzateke adieraztea bai didaktika o magisteritza baten prestakuntza daukagula, baita kirolean. Kasu honetan ere, datak adierazi beharko genituzke, heziketa eta trebakuntza titulua zein den adierazi beharko litzateke, eta gero interesgarria litzateke bebai langaiak edo baitasun nagusiak adieraztea. Bai? Gero etorriko litzateke beste atal batean prestakuntza osagarria. Bai? Eta prestakuntza osagarrian, datak islatzeaz aparte, prestakuntza osagarriak dira egiten ditugun ikastaroak eta. Hau da, gure lan ibilbidean zehar egiten joango garen prestakuntza, ikastaro txiki horiek eta islatzea. Bai, kasu honetan ere interesgarria litzateke datak adieraztea, jakina, eta garrantzi handia hartzen du hemen ikastaroak duen ordu kopurua. Bai, ez da gauza bera, demagun Unity programatzaile o Unity programa ikasteko 100 orduko ikastaro bat egitea, edo 20 orduko ikastaro bat egitea. Bai, eta hori enpresek ere baloratzen dute. Orduan, importantea litzateke islatzea. Bai, hemen ere, aurrekoan prestakuntza arautuarekin egin dugun bezala, hemen ere adieraziko dituzke datak, eta nun egin dugu, zein zentzuetan ikasi den hori, eta ze titulo lortu den.